aurten Tere erretiratu da, gure zuzendaria, aurten erretiratu da, eta Tere orain amukaren inantzietu ikastolak herriari bera sortu zuen herri hori Iruñako Amodio Tantoa. Eta bereziki zuei ikastolak sortu dituzuen hoi eskaini nahi dizuegu, bizirik gaudelako. Nahiago nuke banitu hegal bizkor zabalak joan alizateko aixe zure ondora ta belarira xamurke esan nik maite zaitudala piztu dizudan zuziak zugan iraun dezala. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Oraindik hasi asko dut zure galandatzeko esan ez ditudan hainbat olerketa asmo elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko bizirik gauden artean bizirik gaudelako. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Alzuten eman zidaten terakutsi itzultzen handia banago ere zure albora etortzen ez baititu semeak amak inoiz alboratzen ni zurea zu nerea beti izan gaitezen.